Gutxienez, 5 parte hartzaile behar dira abenturari hasiera emateko. Hemendik aurrera, motorrak maite dituztenek mundua ezagutzeko aukera polita dute. Askotan, ez da erraza noranzkoa edo ibilbidea erabakitzea, eta motoabentura enpresa berri honek, gauza horiek errazten dizkie mundua bi gurpilen gainean ezagutu nahi duten guztiei. Beharrezkoa den bakarra, bidaiatzeko ilusioa eta gogoa izatea da. Motorrik ere ez da behar. Enpresa berak alokatzen ditu, eta gidatzen ez dakienak ere, antolakuntzako norbaiten atzean joateko aukera du. Jose Antonio Ramirezi, motorrak asko maite dituen gasteiztar honi, otu zitzaion ideia berri hau. Estatutik edo atzerritik Euskadira etor daitezken turistentzat pentsatuta dago. Baina motor gainean ibiltzeaz gain, beste aukera asko eskaintzen ditu enpresa honek. Ezkontzetan gehitzeko aukera aztertzen ari gara. Xede nagusia beste hau. Jendea ondo pasatzea eta Euskal Herria ezagutzea. Ibilbide guztiek dute berezitasunen bat. Gaur turistek Araba airetik bisitatzeko aukera ere izan dute. Lurretik eta airetik paisaia ikusgarriak ditu lurraldeak.